Europako Parlamentuaren egoitzaren aurrean gogoratu dute Odei Egiluz orain ia 5 hilabete desagertu zela. Galdakaotik Bruselara etorritako senitarteko eta lagunekin batera, Bruselan bizi diren euskaldunak egon dira. Eta hasiera batetik oso gertu sentiuk eben, ze ni hemen 12 urte bizi naiz eta berez bezauketan dut, eta halako mutil gazte bat euskalduna, apur bat oso gertuteko bixaku. Zorionez, jende asko etorri dara gaur esateko lako gauzak ez direla posible egoteko eta familia artean eta solidarizazioa emateko ere oso garrantzitsua delako. Parlamentuaren egoitzatik oinez Bruselako erdigunera joan dira, bidean Odeiren argazkiak jarriz. Espainiako enbaxadaren aurretik ere pasatu dira Odei Egiluz oraindik desagertuta dagoela gogoratzeko. Brusela aurretik Anberesen egon dira eta bertan udaleko alderdi batzuekin batzartzeko aukerarik izan ez dutela kenduta, helburuak lortu dituztela esan du Galdakaoko alkateak. Herritar anonimoaren gana heltzea, eta hori bai lortu egin dela, ez? Odei Bila plataformako kideak gaur itzuliko dira Galdakaora eta bertan datorren asteazkenean alkartaratzea egingo dute Odei Egiluz desagertu zela 5 hilabete beteko diren egunean.